Kaixo, bueno, beste ikasturte bat bukatu dugu ja hemen Eguzki Irratian. Arraro xamar izan da, guztiok dakigun gauzengatik, ezta? Baina, bueno, nik uste du konpondu garela, hau aurrera eramateko, ezta? Modu batez. Bai, azkenean, baliabide teknologiko guztiak gure eskura jarri ditugu, eta ala nola, gutxienez ikasturtea aurrera eraman dugu, ez? Bai, eta, bueno, aldaketa bat baino gehiago egin behar ditugu, haien artean, zuzenean lehen egiten genituen irratsaio batzuk egin ditugu grabatutak eta hor galtzen duzu modu batez ere jendearekiko kontaktu zuzena eta hori, baina bueno, hala ere konturatu gara bestaldean daudela, ezta? Eta beraiek ere erabili dituzte beraien tresnak gurekin kontaktuan jartzeko, ez? Bai, azkenean beti lagundu izan digutez, modu batean edo bestean, iradokizunak bidaliz, edo sare sozialetan gure edukia konpartituz, edo orain hain garrantzitsua denez, atsegin dut horietako bat emanez, edo. Bai, egia da. Eta, badakigu entzuleak hor daudela, eta horietako batzuk eguzkideak dira, eta oso garrantzitsuak izan dira betidanik guretzat, baina egoera honetan, eta diru ezagatik ere, askoz garrantzitsuagoak bihurtu dira, ezta? Eta eskertu behar diegu noski hor egotea beti, eta beraien aportazioak ere, noski garrantzitsuak eta derrigorrezkoak dira guretzat. Bai, azkenean, badakigu beti esan dugu, ez, azkenean ez dugu inolako iragarkeri jartzen, ez inolako publizitaterik, eta azkenean gure finantziazio iturria haiek mandako kuota horiek dira, eta batez ere bai, pasalekuren inguruan, hain garrantzitsua den eguzki txokoa, ez? Bai, egia da, eta nola botatzen dugun falta, zin bat lan ematen digun, baina zeinen ondo pasatzen dugun, ze giro ona, gau eroak direlako. Bai, azken finean ere hori, finantziazioaz gain, guretzako ere oso puntu garrantzitsu bat da, ez? Guzkideekiko kontaktua mantentzeko, etortzen dira, gurekin solasaldi bat egiten dute, edo gutxienez agurtzerat pasatu egiten dira, ez? Eta, beharrezkoa, oso beharrezkoa. Zuen laguntzari esker, hobeagoak gara.